Bueno, principio... Hauek hiru boto eta Vale, eta soinua jisteko hemendik nola hitzen, no? Ze bestela entzungo dugu berritan. A ver, ¿dónde está aquí? Espera, cuando te salga... Sí, pero el minimizar iso non dago hemen. Bai, hori. Eta honeri baten baino zer egiten da? Zer gauzia... Vale, soinuak entzeko da. Amen, ezta? Bai. Joder, amen. Vale, eske bestela entzungo dugu bi aldetatik. Vale, hau txikituko dut, txikaparri dejan dut. Honan, vale, eta nik uste dut. Vamos. Ondo ikusten duzua horreza. Perfecto. Jesus, baitzen. Es que griego, gauza. A ver, ¿cómo salgo de aquí? Vale, hoy, espera, ahí. Listo. Ez dakit zergatik ikusten zaion irakurri bakarri. Ankleta horriko duzu. Lista, galería... Galería, hori da. Hola, Jesús, listo. Vale, ya guatzen da. Gure dozunean. Arratsaldeon. Bueno, gai ordenada horretu. Dozule dekuz 12 puntu. Zazpide kontumokin, bi adierazpen. Gero bat da aprobabilidana. Da bigarren puntue, da urbanismokoa, komisioa entzat. Eta azaltzeko, Alberto, Egiterak azalduko dugu, zerri erbazule, tanto gizaren moan, entoke bikoa azalduko da komisioa. Baina, bueno, toda la guztire, azalduko dugu. Laburko ematen dugu. Osa que, hasi erago dugu. Egazte zatia, lehenengo puntua, 2021ko martxoaren 31ko akta onestea. Zatik, zereko zuen aktaren gainean, onartutzat emoten dugu, bai? Bai, hau da, ez? Bigarren puntua, Gernika Lumoko hiri antolamenduko plan orokorraren 15. aldaketa xedatua behin betiko onartzeko proposamena. Txaporta bigarren bizitegi eremuak eta industrialdeak finkatzeko. Era laburtuan irakurriko dute ebazpen proposamena. Proposatzen dena, hurrengoa da. Lehenengoa, Gernika Lumoko hiri antolamenduko plan orokorraren 15. aldaketa behin betiko onartzea, txaporta bi industrialdea eta bizitegi eremuak finkatzearekin dagokionez. Arkitektura eta eraikuntza bulegokoa eseak idatzitako eta arrasate taldeak sustatutako dokumentuaren arabera. Dokumentu horretan, ingurumen ebaluazioaren esperientzia eta ingurumen txosten estrategikoa formulatzen duen urtarriaren 10. ebazpena biltzen dira. Bigarrena, akordio hau aldaketaren agiri teknikoarekin batera, behar bezala izapidetuta, Bizkaiko Foru Aldundiko hirigintza plangintzako erregistrora bidaltzea, gorgaiatzeko. Hirugarrena, ingurumen txosten estrategikoa 2020ko otsailaren 11ko Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian eta helbide elektroniko honetan argitaratu zen. Argitaratu.eus, udala, iragarkian. Laugarrena, akordio hau onartutako hirigintza araudiarekin batera, Bizkaiko aldizkari ofizialen argitaratzea. Horrez gain, akordioa lurraldeko irakurri egin dituzten egunkarietako batean gutxienez argitaratzea. Bosgarrena, akordio honek bide administratiboari bukaera ematen diola adieraztea. Akordio honen kontra, Bizkaiko Justizia Auzitegi Nagusiaren aurrean, administrazioarekiko auzia errekurtzea zuzenean jarri daiteke. Errekurtso hau, jartzeko epea 2 hilabetekoa da, argitaratu eta egunetik aurrera. Administrazioarekiko auzia jurisdikzioa arautzen duen legearen 46.1 artikuluaren arabera. Hori guztia, bere eskubideak hobeto defendatzeko egokitzat jotzen duen beste edozein ekintza edo errekurtso aurkeztea eragotzi barik. Seigarrena, alkate jaurlari ahalmena emango zaio erabakia burutzeko beharrezkoak diren xedapenak eman ditzak.
espedientearen dokumentazio teknikako sarbidea esteka honetan dago. Garnikaluma.es. Labur azaltzeko modifikazio honetan gakoa edo, esan behar da, Gernika-Lumo momentu honetan indarrien dekon plan orokorra 2000 urtekoa dela, eta 15. modifikazio hau, dator Santa Lucia eremuan eraikitzen ari ziren etxebizitza kooperatiba gestioan eraikitzen ari ziren etxebizitza batzun sortu zen edo ikusi eben arazo baten ondorioz dator. Eta, labur esan da, modifikazioan egiten dabena da, Gernikako plan orokorrak esartzen dabezen arauek eta metro karratuen barruen, eraikin bateko egin behar dabezen metro karratuen barruen, albidetzen dugu, etxe gehiago baina bizetik. Evidente, txikiza bat izin behar dabe. Baina, uste dugu, momentu honetan, familizdekin tamainoari eta egoerari askoz be egokiza badala 2000 urtean aprobuzionan. Labur esan da, hori izango ditzeke. Metro etxe pisuen arabera, konputa biharrien, metroen arabera konputa beharreko dabera. Edo konputako dabera. Ez da aldatzen, ez edifikabilidaderik, ez eraikinen alturarik, ez bakarrik albidetzen da, etziek metro gitxiago ez, etxe gehiago baina bizitik. Eta beste, pasau duen komisiotik, prozesuen ekoluzi izen da, informe pilo bat eskatu behar zindielako, pasau duen komisiotik eta ez dut uste inongo arazoik egon dirko lepenik. Bozkatzera pasatzen gara. Aldeko botoak? Hau bat esun hartzena. Gobernu zatia, ebazpenik ematen ez duen zatia, gobernu organoen jarraipena eta kontrola. 3. puntua, azken batzarretik gaur arte emandako dekretuen berri emotea. 499-tik 458. Horiek deialdiarekin batera emandu ziren, beste zeozer gure baduzu jakin. Bestela, hurrengoko puntuak, 4. bederatzigarrenera kontu emotea dira, bale? 4. puntua, 2008 udalaren eta bere autonomia duen erakundeen aurrekontuen kitapenaren berri emotea. 5. puntua, udalaren aurrekontuko lehenengo, 2008 lehenengo kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. 2008 ekitaldiko kreditu berakinen txertaketa. 6. puntua, lanbide ekimenak zentroko aurrekontuko 2008 lehenengo kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. 2008 ekitaldiko kreditu berakinen txertaketa. 7. puntua, kulturetxeko aurrekontuko 2008 lehenengo kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. Areto batean egokitzapen lanak burutzeagatik gastuari aurre irauntzateko kreditu transferentzia. 8. puntua, udalaren kirol patronatuko aurrekontuko 2008 lehen kreditu aldaketa espedientearen berri emotea. 2008 ekitaldiko kreditu berakinen txertaketa. 9. puntua, Gernika-Lumoko udalaren eta bere autonomia duen erakundeen 2008ko aurrekontu kontsolidatuaren kitapenak aurrekontu egonkortasuna betetzen duen aztertzen duen txostenaren berri emotea. 10. eta 10. puntua, litzatekeia, adierazpen instituzionala LGTBI-fobiaren aurkakoa. Honek barri emotieko nire komente egin duzen ogasun batzuk zole baten, baina Gernika-Lumoko udalaren eta bere autonomia duen 4 erakundeen 2008ko aurrekontu konsolidatuaren kitapenak aurrekontu egonkortasuna betetzen duen, aztertzen duen txostena dela eta leuze bat izango dut ez. La normativa vigente en materia de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera establece que la intervención municipal debe emitir con carácter independiente un informe de evaluación con motivo de la elaboración y aprobación de los presupuestos, la ejecución de los mismos o su liquidación anual.
El objetivo de estabilidad presupuestaria se entiende como la situación de equilibrio o superávit computada en términos de capacidad de financiación de acuerdo con el Sistema Europeo de Cuentas Nacionales y Regionales. Según esto, la suma de los ingresos previstos en los capítulos 1 a 7 del estado de ingresos debe ser igual o mayor que la suma de obligaciones previstas en los capítulos 1 a 7 del estado de gastos, efectuándose el cálculo en el documento de consolidación. Realizados los ajustes que prevé el Sistema Europeo de Cuentas en el Ayuntamiento y en los 4 organismos autónomos, se concluye que el presupuesto general consolidado de 2020 presenta superávit, o sea, capacidad de financiación. En cuanto al objetivo de deuda pública, la sostenibilidad financiera es la capacidad para financiar compromisos de gasto presentes y futuros dentro de los límites previstos de déficit y deuda pública. En el ejercicio 2020 no se han establecido límites para deuda. A cierre del ejercicio 2020, la deuda, tanto sobre ingresos no financieros como sobre ingresos corrientes, ha sido aproximadamente de un 11%. Y sobre el objetivo de la regla de gasto, pues analizadas las liquidaciones del presupuesto del ejercicio 2020, tanto del Ayuntamiento como de sus 4 organismos autónomos, y realizados los ajustes previstos en el Sistema Europeo de Cuentas, resulta una variación de gasto computable de menos 9,5%. Por lo tanto, si hubieran seguido en vigor los objetivos mencionados, pues los habríamos cumplido claramente. Orain bai, besterik ez dago, 10. kultura pasatzen gara, adierazpen instituzionala, maiatzaren 17ak, LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna dela. Arratsalde guztioi, danak dakigun moduan, esan maiatzaren 17, LGTBI fobien aurkako nazioarteko eguna izan zen. El pasado 17 de mayo fue el Día Internacional contra la LGTBI-fobia y bueno, recibimos una recomendación o un correo por parte de Eudel en relación a un texto que hemos compartido. Estuvo parte egin dugu talde guztiokin eta berdin du Eusko Jaurlaritzako zentrotik datorren testu hau eta testu honekin bat egin dugu eta irakurri dugu. 1990ko maiatzaren 17tik OMEk, la Organización Mundial de la Salud, homosexualitatea gaixotasunen zerrendik kendu zuenetik egun hori ospatzen da. Eta balio esanguratsua du lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualentzat. Gaur egun LGTBI kolektiboak oraindik ere aurre egin behar duen bien eskubideen aldeko eta diskriminazioaren aurkako jardueren ardatz katalizatzaile gisa. COVID-19 ondorioz, bizi dugun egoera, eragin handia izaten ari da gure kolektiboan ere. Beraz, sexu eta genero aniztasunaren aurkako gorrotuak, eragindako erasoak, zaitzen jarraituko berdinduk esaten duguna, Eusko Jaurlaritzari datorrena. Eraso horiek ez dira gure inguruan bakarrik gertatzen, lesbiana, gay eta bisexualen lege babesean aurrerapen handiak egin diren arren, NBko 79 estatukidek sexu bereko helduen artean adostatutako sexu ekintzak zigortzen jarraitzen dute, hilgak, lesbiana, gay, bisexual, trans eta intersexen nazioarteko elkartea, adierazten duen bezala, Human Rights Watchen arabera, pandemiak desberdintasun arrakalak eragin ditu. Eta kolektibo batzuk bestek baino ahulagoak dira. LGTBI kolektiboen aurkako aurreiritziak nabarmenak izan dira, COVID-19 emandako erantzunetan munduko eskualde askotan. Duan Gernika-Lumoko udalak, maiatzaren 17an eta urteko egun guztietan LGTBI pertsonen eta haien ingurukoen ondoan jarraituko du LGTBI fobiaren aurka borrokatuz. Gaur egun, oraindik ere, beharrezkoa da gure gizartean oraindik indarrean dauden diskriminazioen aurkako borroka sendotzea, gizarte osoaren erantzukizuna, diskriminazio eta indarkeria mota guztien aurka borrokatzea. Euskadi inklusiboa eta askotarikoa aldarrikatzen dugu, aniztasuna aztergai dugun esparrutik ulertuta. Baina baita ere, osotasunean ere, berdindun, indarrak batuko ditugu, eta gu beraikin gaude,
gizarte eta eragile guztiekin gizarte justuagoa, errespetatuzkoagoa eta integratzailea eraikitzeko. Berdintasunerako eskubideen eta sexu orientazio eta generogatiko diskriminaziorik ezazen alde lan egiten jarraituko dugu, aniztasunaren bizipen askia sustatzeko helburuarekin. Arratsaldeon, gu bat izan dugu LGTBI-fobian aurkako egunera eta adierazpenagaz. Lesbiana, gay, bisexual, transexual eta intersexualak esan duzu moduen urte luze bizi zen dabe diskriminazioa eta bazterkeria. Eta azkenengo urte honetan egoera iztaudetu. Pandemiak eragin zuzen aukide kolektibo horren eskubide galeran eta prekarizazioan. Orain dela 30 urte gaixotasunez ala esatetik gizarte osasuntsu bat edukitzera LGTBI-fobiako gizarte batean dino geratzerako bide luzie eta garaitzeko lana. Horregaitzik aldarrikapen egun honek eta manifestu honek garrantzitsuak dira, baina bai uste dugu egun zehatzetan LGTBI-friendly izaerari agertzi ez gain biharrezkoak direla benetako bildo politiko firmiek eta horrek gauzatzeko baliabideak. Eta instituzioak horretan badeko zeregine, badeko guardoria eta hartu beharko dugu zelekoan lekuko konpromisoak. Eskerrik asko, nire erantzunagatik guztiz ados eta zauzen moduan, lanen barruan, horregilean, egun aprobatuko dugu, horretan ikustu dugu, zine batzen da. Erregoak eta galdera kultura pasatu horretik, gau beste adierazpen instituzionala, Palestina eta Israelen egoerari buruzkoa. Orduan, gai horrenetik kanpo dagoenez, oskatuko dugu gai horrenean sartzea, ondo badituzue. Norbaitek horren kontra dago, edo ontzat emoten dugu, eta hau batez, aurrera. Arratsaldeon. Palestina gertatu diren azkenengo egunetako gertakeren harira dator adierazpena. Israelgo auzitegiek Jerusalemeko Sheikh Jarrah auzotik hainbat familia kanporatzeko eta Israelgo estatuko segurtasun indarrek Al-Aqsa meskitaren aurka egindako erasoaren ostean, Palestinako tentsioa gogortu egin zan berriro. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak iragarri zuen Israelek Gazaren aurkako erasoak areagotuko dituela. Eta azken bi asteetan 200 pertsonatik gora hil dituzte Israelek Gazan eragindako bombardaketek. Tartean, hainbat hau. Israelgo armadak 5.000 reservista mobilizatu dituen eta iraupen zehaztu gabeko lura erasoaldi baterako prestatu zen. Azken egunotan, behin-behineko suetena ezarri bada ere, Gazan eragindako ondorio materialak eta pertsonalak izugarriak dira. Nazio Batuen erakundeak indarkeria maila horrek Palestinako biztanleengan dituen ondorioez ohartarazi. Gertakari horien aurrean, Gernika-Lumoko udalak Israelek Palestinako herriari egiten dizkion giza eskubideen urraketak salatu nahi ditu. Ildo horretan, nazioarteko komunitateari dei egiten dio erasoaldi militarrak geldierazteko eta elkarrizketarako eta negoziaziorako bidei berriro egiteko. Mahmoud Abbas, Palestinako presidenteak Europako erakundeen laguntzarekin nazioarteko bake konferentzia bat egiteko egindako eskaera babestu. Nakbaren 73. urteurrenean, Israelek lurralde palestinarrak legez kanpo okupatzea salatu eta gaitzesten du. Eta aldi berean, elkartasuna eta konpromisoa adierazten du herri palestinarraren giza eskubideen defentsarekin nazioarteko zuzenbideak ezarritakoaren arabera. Azkena, Palestinarako laguntza humanitarioa indartzeko eskatu die EAEko erakundeei pandemiak are gehiago eredotu baitu haien egoera. Adierazpen instituzionala denez ez da beharrezkoa euskatzea, gaia erreguak eta galdera kultura pasatzen dara. Betiko nezamaitzeko ingoetan, gai batzuk zerenganin gauzen doa nien, ez gara batzuk titulau, pero no señor Fidel. Bueno, pues eso, que quiero expresar o contar un poco para que la gente conozca en qué estamos trabajando, aparte de otras cosas.
Decir que la calle San Juan, la primera fase, los técnicos me han dicho que ya se asfalta la próxima semana. Sabéis que queda la acera y los carriles de rodadura a la misma altura. Y luego quedará en los 4 vértices, donde están los semáforos en la intersección con Don Pedro. Pues faltan ahí unas jardineras que iban a hacer in situ, pero por las cosas de comunicaciones que hay allí, de agua, de telefonía, luz, pues no pueden hacer in situ. Inicialmente estaba pensado así, pero bueno, eso tardará, pero espero que más o menos en 2 o mucho en 3 semanas esté todo terminado. Y bueno, y la idea es terminar la calle entera. Entonces se está elaborando el proyecto de la segunda fase, que es desde la calle 8 de enero a Arquipar. Pues hemos encargado un proyecto de señalética o señalítica vertical. Bueno, era una asignatura pendiente que teníamos, de señalizar mejor las cosas, fundamentalmente pues, los centros de salud, los centros escolares, el instituto y demás, centros de educación, las instalaciones deportivas, las instalaciones culturales, la zona industrial. Y bueno, con idea de que dentro de un año podamos tener una señalítica mejor, ¿no? Porque uno mismo cuando residimos aquí y sabemos dónde ir, pero alguien que se desplaza desde el exterior, pues a veces tiene problemas en encontrar dónde está el hospital, dónde está el laboratorio o cualquier instalación. Luego tenemos elaborado un proyecto que es la envolvente del refugio, el refugio de Astra. El refugio de Astra, también antes de que se desmantelara el conjunto de Astra, pues estaba protegido con una cubierta, ¿no? Y hace año y medio o algo más, cuando se puso la exposición de Auschwitz, ¿no? Pero le dijeron los técnicos que le trabaja. Entonces lo que hay que hacer es primero, por un lado, por el tema cultural y por el tema de memoria histórica, pues el conservar en condiciones lo que nos quedó, lo poco que nos quedó de la guerra, ¿no? Y entonces ahí hay un proyecto ya elaborado, tenemos intención de poder hacerlo, ¿no? Que valga también para exposiciones culturales y poner en valor ese refugio y mantener en condiciones, ¿no? El paso de los tiros que comenté el pleno anterior, pues íbamos a empezar allá a primeros de mayo, pero por ciertos trabajos que han surgido sobre la marcha, pues se ha retrasado un poco y me han dicho los técnicos que la próxima semana iban a empezar a hacer, ¿sabéis? Esa distancia que hay desde el instituto hasta la Taberna, que son aproximadamente 400 metros, y la verdad es que no está muy bien, ¿eh? Y poner ya todo el paso de los tiros pues, en buenas condiciones. También nos hablamos una vez de la capilla del cementerio, por lo menos la última vez. Ahí se han hecho trabajos importantes, la cimentación se hizo, la cubierta se la ha puesto en condiciones y ahora se está trabajando en el interior, cubriendo bien las paredes y el suelo. Y bueno, es un trabajo que está haciendo la propia brigada del ayuntamiento y creo que en mes y medio estará en perfectas condiciones como para hacer uso de él. Y luego decir también que hemos encargado un anteproyecto de la biblioteca en la Escuela de Chicas, fundamentalmente para el tema de comunicaciones, volumetrías y el montante global, porque sí es factible y esperemos que sí. Sabéis que hay mucha gente que sube al ambulatorio y por temas de salud pues dicen que les queda un poco, bastante pendiente, pues les queda como complicado, ¿no? Y entonces ahí sería intentar, con la accesibilidad de ese edificio, en vez de hacer un ascensor interior, ¿no?, al edificio, dejar todo diáfano y poder comunicar, además del edificio, pues la calle de arriba, ¿no? Llegas de la parte baja a la parte alta y en esa parte alta ya no tienes distancias. Es la gente que quiere ir a la Casa de Puntas o al Parque Europa o quiere ir a la iglesia de Santa María, que también hay que ir, o al laboratorio, que también toca ir a la gente que está mala y está en esas condiciones. Bueno, pues está encargado el anteproyecto y la idea de este equipo de gobierno es en esta legislatura poder ejecutar el proyecto de la biblioteca y simultáneamente, si podemos comunicar la parte baja con la parte alta, pues se hará y esperemos que sí.
Bueno, besterik ez bada, bai, eske. Barkatu, baina ez du jatatorre barikue, azken barikue dela, eta honino, tresfak zuzitzen dabiz, eta datorren barikuen, betiko orduen, Basilikuko eskaileretan horren eskubidea aldeko elkarretaratzea hongo da. Bueno, beste barik, eta, bueno, nik uste biziarazten direla komisioa, ogasuneko komisioa, aurrekontu egiteko. Eta, urrengo osoko bilkura, beste puntuen artien, egon dizela, aurrekontu. Eta, ekainien akauetan espade, barrutxo dugu, baina, ganagaz, erregunetan aldera.